Zorionak Euskaldun Txapelketako bigarren lasterketa eta garaipena. Lasterketa zaila da benetan, San Martzelera igoera, malda oso gorra da, baina kudeatzea, iaia sorte kontua izaten da. Bai, eskerrik asko. Motxa da, esplosiboa da, eta peitxka sentsazio aldetikan sentsazio honen eskan, eta gustoa indako igoerakin. Ez dakit motxa izatea eta esplosiboa, orduan ez tezuak iten aurrekoak nola indun, atzekoak nola indun, denbora gutxira izatea aurreatzeko edo jendeak zuri aurreatzeko, eta pixka sentsazioak jolasten. Nola kudeatu duzu igoera? Aurreko urtean esperientzi txarran egan, nintzalako gora iritsi gustoa, eta orduan aurten pentsautan egan de menos amazitia, baina aurten pixkat gehiagik pekaudetaz iran ematen, uste baino beto iritsi geha gora, eta bukaeran azkeneko metroak gogorrak india, baina iritsi geha gora bastante sentsazio honakin. Aurtengo Dotore Bismako palmaresa ireki duzu. Oandik naiz dotorekoa, ez diatein konbidapen ofiziala. Bai, estrena naiz. Zorionak. Eskerrik asko.